Amarreko handixen bine bertzo alzaberko joe txilteraz. Gaurko honetan bitalde hauetan zein ote doa aurrera Kaltera. Nere ustetan bitatik inor ez da joango kaltera Ostera. Naiz eta ondo iritsi geran guztiok afal ostera Bera. Helburu berdina gendun ta preskakuntza berbera Batera. Ea hurrena ere saio bat egiten begun batera Beste saio bat egiteko ere egin daigugun alegina Fina Azkoitiako txalo jotzaile entzule gogorta fina Grina Hemen atzean ezina bada eta soberako grina Adina Begira jarri hauena eta hirurok degun adina Bagina Bertsolariak baino gehiago gaztiaguak bagina Baina gaurkoan ez dago hemen Inorra dinai begira Tira. Batek enbido jodigu eta besteak albotik tira Urrutira. Egia esan gaur irundoa oso urrutira Kupira. Ez det izango zue hirurokin inundik ere kupira Guztira. 24 puntu batzea daukat nere helburua guztira Baina ez dituzu lortuko eta etzazu bota aingura Gustura Bastante ondo geratu ezkero saioarekin gustura Duda Irabazteko zein gauden ere hemen danok degu duda Ohitura Etxeko entzat puntu gehiago izanagatik ohitura Muga Irunek ere badaki ongi non ta nondik duen muga